Urola Kostako eskolako agenda 21 lanean ari diren Zarautz, Zestoa eta Zumaiako ikastetxeetan aurtengo gaia itsas kutsadura da. Parte hartze prozesu bat antolatu da ikastetxeetan. Bertan, ikasle, irakasle, familiak eta ikastetxeko bestelako langileek gaiaren inguruan zituzten zalantza bidali dizkigutelarik. Parte hartze prozesu arrakastatsu honetan 4.000 pertsona inguruk hartu du parte, eta luzatutako galderak 4 ataletan sailkatu ditugu. Plastikoak itsasoan, klima aldaketa, kutsadura eta itsasoaren kutsadura, eta Astiko ikerkuntzak. Galderen zerrenda Astiri helarazi diogu. Zer da orain aztertzen ari zaretena? Zer da horretatik atera duzuen gauza bitxiena? Zer sakoneretan aurki ditzakegu plastikoa? Mikroplastikoak gure zeluletara iritsi daitezke? Gure inguruko arrainen urdailetan ohikoa da plastikoa aurkitzea? Zer da orain aztertzen ari zaretena? Nazio Batuen erakundeak 2020 urterako plastikoen erabileraren inguruan neurriak hartuko zituela adierazi zuen, erabilpen bakarreko plastikoen erabilera ezabatuko zuela esanez. Hori horrela izango da? 2020 ate joka dugu. Zergatik ikusten ditugu gaur egun ere tuberietatik ibaieta doazen usantxarreko aparrak eta izurketak? Horroa juten naizen bakoitzean, itsasora juteko pasabertzen tunelian, kriston kiratxa bilatzez. Bai, arrazoia, nire bai lehenguan hortik pasan itzan da kiratxaz gain, zabor asko aurkitu nun bertan. Nondik etorriko ote da zabor eta kiratz guzti hori? Bertako arañaztegiak izango ote du zerikusirik? Azken urteotan, itsasora botatako plastiko kopurua izugarrizkoa dela ikusiz, gure eskolak Subraider Fundazioakin batea itsasua garbitzeko hainbat ekintza egin ditu. Honen aurkaz bagenuen ezer egingo, uste duzu horren preziatua dakaun itsasua gabe gauko ginala? Zer den bide ikuste zuetenok parte hartzeko dugu giena? Oikiako eskolako ikasleak galdera hauek egin nahi dizkizuete. Nola hartzen dituzue itsasoko zaborrak? Nora botatzen dituzue itsasoko zaborrak? Eta zergaitik erabiltzen da hainbeste plastiko jakinda milioika urte behar direla desegiteko? Eta zenbat denbora beharko genuke itsasoa berriro garbi uzteko? Eskerrik asko. Asti Pasaian duen zentro teknologikora etorri gara. Bertan, Astiko ikertzaileek Urola Kostako ikastetxeek eginiko galdera guztiei erantzun bat emango dietelarik. Bi lan hildo ditugu. Alde batetik itsasoa eta beste alde batetik elikadura. Itsasoari dagokionez, oso helburu desberdinetan lan egiten dugu. Eta helburu horiek zeintzuk dira, adibidez, itsasoa ezagutzea, itsasoaren funtzionamendua ezagutzea, itsasoan bizi dauden habitatak eta bizi diren espeziak zeintzuk diren ezagutzea, arrantzatzen diren arrainen egoera ikustea, aldaketa klimatikoak sortarazten dituen ondorioak zeintzuk diren ikustea, adibidez bai, akuikulturarako ze izaki erabili daitezken eta nola produzitu daitezken ikustea, gauza asko ditugu. Azken finean, gure helburua da itsasoaren kudeaketa ahalik eta hoberen egitea. Eta bertan bizi diren izakiei ahalik eta kalte gutxien egitea. Alde batetik hori, eta bestalde, elikadurari dagokionez, elikadura industriarekin lan desberdinak egiten ditugu, beraientzat produktu berriak sortzeko,
ahalik eta elikagai osasuntzuenak erabiltzeko, ohitura osasuntzuak sustatzeko, eta horrelako gauza. Nahiko leku desberdinetan egiten dugu lan, egia da gehien bat Euskal Herriko kostaldean edo Euskal Herriko itsasoan egiten dugu lan, baina ere oso lan desberdinak egiten dugu Europar Batasuneko laborategi edo ikerketa zentru askorekin. Beraz, gure ezagutza ere Europa mailara zabaltzen da, eta ere bai, ia ozeano guztietan lan egiten dugu. Euskal ontziak, Euskal itsasontziak itsaso desberdinetan daude, Artikoan, Indikoan, Pazifikoan, Atlantikoan, eta bertan ere lanak egiten dugu. Batez ere arrantzarekin zerikusia dutenekin. Bueno, hori oso zaila da esatea, baina azken finean, oso maila orokorrean, itsasoak duen arazo larriena, ia lehorreko ekosistemek duten arazo ia berdina da. Azken finean da aldaketa globala deitzen dugun hori. Aldaketa global horretan gizakiak eragindako faktore ezberdinak ditugu, eta faktore horiek adibidez izango dira alde batetik ekosistema edo habitaten aldaketa. Hau da, espezie ezberdinak bizi diren leku fisiko horien aldaketa. Beste bat izan daiteke kutsadura. Denok dakigu, gizakiak kutsadura asko eragiten duela edo sortzen duela itsasoan. Egia da, kutsadura gehiena lehorretik datorrela, baina gero eta iturri gehiago daude itsasoan sortzen direnak. Adibidez, merkatalontzi handiak, hidrokarburoak produzitzeko plataformak, petroliontziak, eta bat. Eta gero eta zabor gehiago topatzen nahi geha itsasoan. Beste faktore bat izan daiteke baliabideen guztiapena, hau da, itsasoan arrantza esaten duguna. Segun eta nola arrantzatzen edo esplotatzen dugun, horrek ere bai aldaketa global honetan eragina dauka. Beste gai importante bat da espezie exotikoena. Espezie batzuk bere eremu naturala dituzte, baina gizakiaren eraginez edo bertatik atera eta beste eremu batutara eramaten ditugu eta bertan kalte ekologikoak edo eragina handia sortzen dute. Eta badakit beste aldaketa klimatikoa ere bai hor dago. Itsasoan ikusten dugu beste modu askoren artean itsas maila igotzen dela eta ere bai itsasoaren temperatura igotzen ari dela. Beraz guzti horiek izan daitezke larrienetarikoak. Zaila, azken finean proiektu guztiak zailak dira, baina ez proiektuaren zailtasunarengatik, baizik eta lan egiten dugun eremuarengatik. Itsasoa oso baldintza berezitan dagoen eremua da, eta orduan baldintza horiek ere gaina ezin dira kontrolatu. Naiz eta aztertu behar ditugun lan guztiak oso ondo kontrolatu eta planifikatu, azken finean gero itsasoko baldintzaren baitan gaude, bere menpean gaude. Orduan, azken momentura arte ezin dugu jakin ea irten ahal izango dugun, gertatu izan zaigu batzutan ere, noizbait ere, ia 2 hilabetenen zehar ezin atera izatea, itsasoaren baldintzagatik. Eta horrek egiten dugu zailtzen dizkigu lanak. Lan bat, itsasoaren baldintzen arabera oso erreza izan daiteke, edo oso zaila. Adibidez, beste zailtasun bat ere izan daiteke, gure lankide batzuk asko itsasoratzen dira, arrantzuntzian iraupen luzeko itsasoratzeak egiten dituztenean, normala da ere bai zora biatzea. Eta orduan, epea luzea balin bada, eta horren arabera ere bai gertatu izan zaigu, norbait lehorreratu behar izatea. Beraz, orduan, eta ere bai, ekaitzak gertatzen zaizkigu horre bai, matxurak izaten dugu aparatuekin, ikusi behar da, alde batetik itsasoa baldintza, eta beste alde batetik itsasoaren komposizioa da, urgazia oso txarra, baina urgaziak guk erabiltzen dugun aparatu eta instrumentu asko erre egiten ditu edo jan. Orduan, matxurak eta agertzea oso nahiko ohikoa omen da.
jasotzeko teknika ezberdinak erabiltzen dira. Eta, itsasoan gaudenean, erabiltzen ditugu batetik sareak, erabiltzen ditugu dragak, eta erabiltzen ditugu baita rock izeneko olako robot batzuk, ez? Sareen kasuan, urasalean botatzen ditugu, eta hor jasotzen dugu urasalean dagoen zabor guzti hori. Ur zutabean ere bai erabiltzen dira sareak, eta baita itsasondoan. Batez ere, itsasondoa biguna denean, ez? Horretarako askotan arrantza-untzi profesionalak erabiltzen ditugu. Gero, itsasondoa gogorra denean, arroka denean, orduan erabiltzen ditugu askotan dragak. Dragak dira olako burdinezko edo berunezko artilugio batzuk eta tresna batzuk, eta botatzen dituzu itsasontzitik, eta lurra edo ondoa jotzen dutenean, zerratu egiten dira, eta zuri lagina ekartzen dizute gora, ez? Eta gero, hirugarrenea itsasoan erabiltzen dena da robot bat, goitik, itsasontzitik kable batekin guk kontrolatzen dugu, daukagu pantaila bat bertan, eta guk esaten diogu robot horreri nondik nora joan behar den eta ikusi zer dagoen, ez? Daude ganera azkenengo boladan atera diran robak jaia da badaukate aukera baita lagin bat hartzeko, ez? Hor dagoenaren lagin bat. Gero, estuario eta ibaietan edo erreketan askotan erabiltzen dira baita sareak, baina sareagoak izaten dira finkoak, eta beraien helburua da itsasora edo beherantza ez joatea hortik itsasoak dakarren, errekak edo ibaiak dakarren zabor guzti hori, ez? Adibidez, orain dela 2 urte deban jarri gendun proiektu baten barruan. Hondakinak edozein sakoneratan aurkitzen dira, ez? Bardin da hemen kostaldean, zein eta fosa ozeanikoetan, edo eta ondoa bizaletan baita aurkitu daitezke, aurkitu dira Artikoan eta Antartidan ere, ez? Oso zabalduta dago plastikoa, eta azkenengo irla bakarroietan bai Pazifikoan edo askotan agertzen dira, edo Ozeano Atlantikoaren hegoaldean dagozan irla horietan ere agertuten dira. Eta bertan daude zen horren adibidire hegaztiak erabiltzen ditugu ikusteko zelan plastiko hori heldu den beraien bizi eremuetara. Normalean biltzen den zaborra, arrantza ontzia dakarten zaborra portuetara hori heltzen da portura, eta portuan dago bilketa edo zaborra batzeko sistema bat dago, eta enpresa horiek jaso egiten dute arrantzaleek eta beste itsasontziek ekartzen duten zabor guzti hori, eta garbigunera eramaten dute. Ikerketa bat dagoenean abian, adibidez orain daukagun moduan Bluenet edo beste proiektu batzuetan, edo eta baita Europa osoan ematen den Fishing for Litter horrekin, askotan jasotzen den guzti horretatik lagin bat hartzen dugu. Eta lagin hori ikartzen dugu gero ona, gure kasuan gure laborategietara, eta hemen karakterizazio bat egiten da. Ikusi zer daukagun, zer ez daukagun, zer nolako konposizioa daukaten, eta horren arabera baita ikusi non arrantzatzu duten, edo non ez, ikusteko korronteek edo nondik ekarri beraien iturria zein izan daitekeen jakitearen, ez? Gauzarik bitziena, danataikoa atera dugu. Bitzienetarikoak izango lirateke, ez dakit, kotxe zati bat, labadora bat, txirrindua edo bizikleta bat, atera ditugu baita errautzan erretiluak, horretarikoak baita, erreminta kajak, arraro eta aingurak, itsasontzietako aingurak, piragua bat baita, baina, normalena, eta benetan da deigarria da, izaten dira pneumatikoak, emakumeen konpresak, gaur egun ere olako gauzak aurkitzen ditugu, panpinak, latak, plastiko zatiak, txikiak horiek daude leku guztitan. Horiek dira oso arruntenak izango nituzkenik. Horiek izango liteke, arropaz, danataikoa. Irudituten jezun guztia hori aurkitu dezakezu.
Kutsatuenak normalean katetrofikoan altuen dauden arrainak izaten dira. Hauek harrapakariak izanik, beste arrain batzuk jaten dituzte eta hauek aldiz beste batzuk. Horrela etengabe kutsatzen joaten dira. Adibidez, atun gorria, marrasoa, arrain espata, baina merkaturatzen diren itsasoko elikagai guztiek kontrol zehatzak bete behar dituzte eta araudi zorrotza daude horiek betetako. Muga horiek, araudia jarritako muga horiek gaindituz gero, espezie hauen bai harrapaketa eta merkaturatzea debekatu egiten da. Organismoak orokorrean sentsibilitate desberdina dute kutsatzaileak jasoteko edo metatzen joateko. Eta lehen esan dudan bezala, aurkitzen diren edo bizi diren tokiak eragin handia du. Hau da, toki oso kutsatuta baldin badago, espezie horiek kutsatuagoak egongo dira, garbiagoa dira gunetan baino. Adibidez, tokian tokiko iragazleak, muskuluak mundu mailan erabiltzen dira, toki desberdinetako kutsadura maila aztertzeko. Baina araudiak daude mundu mailan baita ere, gure inguruko kutsadura maila zein den ezagutzeko eta neurri batean kontrolatzeko baita. Merkaturatzen diren itsasoko elikagaiek bezala, hauek araudi zorrotza jasan behar dituzte eta araudi horiek jartzen dituzten muga gaindituz gero, elikagaia horiek ez dira merkaturatzen eta hartzea debekatzen dira. Horrela, orokorrean, katetrofiko altuenean dauden espezieak, harrapakariak direnak, beste espezie batzuk jaten joaten direnak, horiek dira kutsatuenak itsasoan. Adibidez, atun gorria, arrain espata edo marrasoak. Hauek etengabe akumulatzen joaten direlako kontaminanteak edo kutsatzaileak. Baina elikagai segurtasunean lan egiten duten erakundeek horregaitik espezie hauek neurriz hartzea aholkatzen dute. Nahiz eta azkenengo 25 urte hauetan Euskal Herriko kostako eta estuarietako kalitatea asko hobetu den, badaude puntu batzuk oraindik hobekuntza bat behar dutenak. Adibidez, Busturialdeko barnealdean araztegi berri bat egiten ari dira eta espero da hori bukatzerakoan gune horretako toki hori hobekuntza bat sumatzea. Adibidez, morfologia gaitik uren berritzea oso zaila den gunetan, adibidez, Pasaiako baiako barnekaldean, toki nahiko kutsatuak dira, garbitu gabeko isurketa jasaten dituztelako. Eta uren aldaketa hori ezin denean egin, kutsadura hor mantentzen da. Beste adibide bat, izan daiteke estuarioetan bukatzen diren errekek ekartzen dutena. Adibidez, Bilboko estuarioan Nerbioi eta Ibaizabal errekek dakatena jasoten duten, eta hauetan zehaztu gabeko isurketak eta baldin badaude, estuarioan eta inguru horretan kutsadura maila kontrolatzea ez da hain erraza. Nahiz eta azkenengo urteetan denok dakigun bezala Nerbioko estuarioaren hobekuntza izugarria izan den. Araztegien berrikuntzak edo hobekuntza plana bukatzen direnean edo araztegi berriak behar dituzten lekuetan egiten direnean, kutsadura maila horien hobekuntza bat somatuko dela espero da. Galdera
galdera ona da, baina saia erantzuteko ez dagoelako datu nahikorik jakiteko zeinek bultzatzen duen gehien. Pentsatu daiteke gazteak ingurunearekiko kontzientzia handiago dutela eta bere jokabidea ingurunearekiko arduratsuagoa dela. Baina hipotesi hori frogatzeko datuak falta dira. Hori ezin daiteke, nik ezin esango nuke esan datuak falta dira eta. Nahiz eta azkenengo 25 urteetan ahalegin handi egin den araztegiak berritzeko eta araztegi berriak egiteko badaude toki batzuk bere morfologia gaitik edo arazo teknikoen gaitik plan horiek ezin izan direna burutu edo garestiak izan direlako eta bertan bera geratu direnak. Gainera, ditugun araztegiak euri-jasa txikietarako prestatutako euri-jasak araztegiak dira. Eta euri asko egiten duenean estoldetan, etxeetako eta eurietako ura jasotzen dute eta araztegira heltzerakoan ur guzti hori kudeatzea oso zaila denez, badago zati bat garbitu gabe isuri egiten dena. Eta zoritxarrez, garai konkretu batzuk aprobetxatzen dituzte industria batzuk legez kanposko isurketak egiteko. Eta horrek inguruan arazo izugarriak sortzen ditu. Etorkizunan zer gertatuko den ez dakigu, SP motzean eta SP luzean. Argi dago, horrela kutsatzen jarraitzen badugu, noizbai dena zaborrez beteko dela edo plastikoz beteko dela itxaso guztia, eta bertan biodibertsitatea jaitxingo dela, bertako espezie asko desagertuko dira eta itxasoko habitat asko ere desagertu ingo direla. Dena den, faktore gehiago dago itxasoko bizitzan eragiten duena. Eta faktore guzti horiek maila global batean eragiten dute. Beraz, neurriak hartu behar dira, baina neurri horiek ez dira leku lokalizatu batean hartu behar, baizik eta maila global batean. Hartutako neurriak eragingarriak izateko, eraginkorrak izateko, leku guztietan hartu behar dira. Batez ere, gehien kutsatzen duten herrialde horietan, horientzetako gehienak boteretsuenak dira. Jakin ez dakit, baina nik euneko esango nuke. Itxaso guztiak daude kutsatuak, munduko itxaso guztiak, beraz, potentzialki bertan bizi diren espezie danak dira kutsatuak edo kutsatuak egon daitezkenak. Beraz, baina badakigu ere bai hor ikerketa batzuk eginak daude, hau baieztatzen dutenak, adibidez, biziraupen luzea duten arrai batzuk edo zetazio batzuk, arrai handi batzuk eta zetazioak, ikusi da, horiekin egindako ikerketa batzutan ikusi da, naiz eta populazioa kostaleko hiri edo industrietatik urrun bizi arren, beren ehunetan poluitzaileak edo gai kutsakorrak topatzen ditugula. Zerrenda horiek geroz eta lusagoak dira, eta gaur egunean aurkitu ditzazkegu bai ornogabeak zein ornodunak, ez? Eta bai fauna eta bai flora. Orduan, hori kopuru hori geroz eta zabalagoa izango da. Eta kontuan izanik, zer nolako eragina daukan gizakion jarduerak itsasoan, geroz eta kopurua zabalagoa izango da. Naiz eta harrigarria izan, mundu mailan ez da ezagutzen argitapenik azaltzen duen mikroplastikoek pertsonetan ze eragin mota duten.
nahiz eta badauden argitapen batzuk frogatzen dutena pertsonak benetan mikroplastikoak irensten ditugula. Orain gutxi argitaratu da Europar herrialde desberdinetako pertsonen gorotzetan nola mikroplastikoek aurkitu diren. Baina horrek ez du frogatzen ze eragin mota egiten duten mikroplastiko horiek pertsonengan. Atal honek mundu mailan oraindik ikertzen jarraitu behar duen lan bada. Eta horri ikusi daiteke ingurunean zabor bezala zenbat eta plastiko gehiago izan, pertsonek aurki irensteko aukera gehiago izango ditugula. Normalean pertsonetako organismoetara mikroplastikoek modu desberdinetatik edo leku desberdinetatik heltzen baitira. Adibidez, eraten dugun ura, sukaldean erabiltzen dugun gatza eta elikagaiak. Beste puntu bat kontutan izan beharrekoa hemen, mikroplastikoek edo plastikoek orokorrean ingurunean daudenean inguruneko kutsatzaileak beraien gainazaletan absorbatzeko duten gaitasuna da. Orduan ez bakarrik mikroplastikoak edo plastikoek pertsonengan izan dezaketen eragina aztertu beharra dago, baizik eta kutsatzaile hauek duten eragina ere aztertu beharra dago eta da ikusi benetan ikerketen bidez norarteko arazoa den hau. Arrainetako urdailetan mikroplastikoak eta plastikoak agertu izan dira itsaso desberdinetan. Naiz eta Euskal Herrien mailan momentuz ez dugu lanik hori ziurtatzen dutenik, baina Bizkaiko golkoko beste toki batzutan hori ikusi dute, baina ez da harritzekoa itsaso guztietan plastikoak aurkitu baitira. Aurkitu daitezkeen mikroplastiko horiek espezieak bizi diren tokiaren araberakoak dira eta elikatzen diren janarien araberakoa da baita. Adibidez, ur gainazalean dauden espeziez edo organismo txikiez elikatzen diren espezie horiek bere ohiko janariarekin erratu ditzakete mikroplastikoak. Edo tokian tokiko iragazleak diren organismoak, muskuluak edo ostrak bezalakoak ez dira oso selektiboak eta mikroplastikoak ere irentz dezakete. Baina azpimarratu beharra dago, guk arraina jaten ditugunean ez ditugula urdaiak eta erraiak jaten, haragia baizik. Eta haragi horretan, tamaina konkretu bateko mikroplastikoak aurkitzea oso zaila dela. Aztien orain gutxi egin den lan batean, hegaztien desberdinetako, espezie desberdinetako urdaiak aztertu dira eta horietan frogatu da tokiaren arabera eta elikagaiaren arabera aurkitzen diren mikroplastikoak desberdinak direla. Jakin behar da, denik plastikoa material merkea dela, lortzeko erraza, gogorra da, asko irauten du, beraz, segun erabilera askotarako oso material ona da. Jakin behar da, plastiko mota asko dago, plastikoa ez da osagai ez dago osagai batek bakarrik osatua, baizik eta konposatu organikoak, material sintetiko edo erdi sintetikoez osaturiko konposatu bat da, ezta? Orduan, horrek ere bai, alde batetik oso gogorra edo erankorra da, eta beste alde batetik bai oso moldakorra da, ezta? Itxura edo forma askotarako piezak edo egin daitezke. Beraz, alde batetik, normala da bere ezaugarri, gogortasun edo iraunkortasun ezaugarri hori erabiltzea, asko irautea nahi dugun piezak egiteko edo erabiltzeko. Baina hemen okerrena ez da plastikoaren erabilera, baizik eta behar ez denean plastikoa erabiltzea. Hau da, erabilera bakarreko edo bi alditan erabili beharreko gauzak plastikoz egitea. Hoi da kaltegarriena edo aldatu behar dugun gauza. Orduan, horregatik oso garrantzitsua da ahalik eta gehien plastikoa saihestea, birziklatu daitekenean edo berrerabili daitezkenean berrerabili edo birziklatzea, eta ere bai oso importantea da
bat edo bi alditan bakarrik erabiltzeko plastikoa ez erabiltzea, eta azkenik ere bai, plastikoarentzat ordezko material biodegradagarri bat erabiltzea. Nik ez dut uste horrelakori behintzat epe laburrean eta epe luzean ere izango nuke. Ez dela gertatuko ez. Plastikoaren erabilera, Josomik izan dut zabala da, azaldu zergaitik. Geroz eta ekoizpena, geroz eta handiagoa da, eta orduan geroz eta gehiago heltzen da itsasoetara, ez? Beraz, uste dut luzarorako izango dugula itsasoan. Eta gainera, plastikoa batzea edo jasotzea egiten dugun bezala, hori ez dut uste konponbide bakarra denik, ez? Berak zen duen bezala, birziklatu, berrerabili, eta beste material batzuk erabili behar dira, ez? Eta ez plastikoa. Txostenak klima aldaketari buruz, eta esan behar dira txosten hauen idazten dituztenak edo direla IPCC taldeko edo izeneko taldekoak. Talde hau adituz, mundu osoko adituz eratuta dago, eta Nazio Batuek sortutako taldea da, ez? Nahi dut esan, ez dela pertsona bik edo hiruk sortutako edo informe bat edo txosten bat, baizik, eta jente aditu asko daudela horratzetikan lan hauek egiten. Txosten hauetan agertzen direzan lanak, normalian modelo matematikoetan oinarritzen dira, eta modelo matematiko honen bitez aurre ikuspen batzuk ditugu. Geroz eta datu gehiago baditugu, eta geroz eta teknologikoki garapen handiagoa badaukagu, geroz eta modelo hobeak izango ditugu, ez? Eta horregaitik geroz eta gure aurreikuspenak geroz eta hobeagoak izango dira. Azkenengo aurreikuspenen ondoriotarikoa da, esaten dutela, 2050erako itsasoaren maila 20 eta 30 zentimetro igoko dela, eta hemendik 2001ean da 70 edo metro bateko igoera izango duela, ez? Baina horrek ez du esan nahi urazpian geratuko denik. Ez Zarautzeko malekoia, ez eta Euskal Kostaldeko beste paseo eta beste toki asko, ez? Nahi duna esan da, aurre ikuspenen arabera, geroz eta muturreko gertaera gehiago izango ditugu, ez? Denboraleak. Denborale horren ondorioz, marea biziek eta olatuek ingo leku horiek, baina izango dira momentu puntual horietan. Baina baidalegia geroz eta muturreko gora hauek geroz eta sarriagoak izango direla. Itxasorik gabe binateke geldituko, baina beste itxaso bat topatuko genuela, bai. Oso garrantzitsua da, Lurraiderolako taldeek antolatutako garbiketa jardunalditan parte hartzea, eta baita ere zabor sistemak eta gaur egun dauden zabor sistema horiek ondo egotea. Garrantzitsua dira gure kostaldeko hondartzak edo kostaldea orokorrean garbilak mantentzeko. Baina, dena den hori ez da egiten bide bakarra. Garbitzea oso ondo dago, baina hor arazoa dago plastikoaren produkzioan eta erabileran. Produkzioa eta erabilera jaisten ez den bitartean, zaborrak edo plastikoak hor jarraituko dute. Beraz, garbitzeakin bakarrik ez genuke itsasoak garbituko. Dena den, hemen esan behar da, maila
desberdinetan, bai ardurak, bai konpromesuak, eta bai neurriak hartu behar direla. Alde batetik gobernu eta administrazioaren aldetik, baiek legeak eta jartzen dituzte, orduan pixka bat plastikoaren produkzioa, erabilera, kontsumora mugatzeko, bestalde industriak eta enpresen aldetik, beraiek ere berean urra dute, beren produkzio sistematan ingurunearekiko errespetuzko baliabideak edo sistemak erabiltzeko, eta hirugarrenik ere bai gizarteak edo pertsonak ere gure ardura ere badokagu. Orduan gu ere konpromiso hartu behar dugu ahalik eta plastiko gutxien erabiltzeko, eta merkatuan topatzen ditugun aukeren artean onena hartzeko eta ez merkeena. Beraz, jakin dezagun, bai kontsumitzaileek badugula industrian eragiteko kapazitatea. Egia da, antolatzen lehen aipatu duen bezala, antolatzen diren garbiketa jardunaldi horietan parte hartzeaz gain, denek, bai ikastola bakoitzak, familia bakoitzak, pertsona bakoitzak, badauka beste ekarpen bat egiteko aukera edo, eta da kontzientziazio atalean edo, eredu bezala, eredu bat izatea. Ez da berdina, telebistan entzutea edo norbaitek esatea ze garrantzitsua dan gauzak biziklatzea edo berarabiltzea, edo gure inguruko bat nola biziklatzen duen ikustea. Askoz ere eragingarriagoa da hori. Adibidez, arraindegira joaten geanean, ikusten dugunean bezero bat, plastikozko boltsa bat erabili beharrean nola eramaten duen bere tuperra edo bere ontzila arraina bertan eramateko. Orduan, alde hortatik, ikusi behar dugu, edozeinek bere inguruan eragin dezakela. Eta alde hortatik, adinak ez du importa. Edozeinek bere inguruan egin dezake. Beraz, nik uste modu erraz bat edo argi ikusi daitekeen modu bat da, adibidez, ja onartu behar dugula, gaur egun, gero eta argiagoa den errealitate bat. Hau da, gizakiaren edo pertsona baten osasuna planetarenaren ia berdina dela. Edo beste modu batera esan da, ezinezkoa dela pertsonak bizitza osasuntsu bat ematea gaixo dagoen planeta batean.